Martinek Edurneri begiratu zion. Ulertzen hasia zen Edurneren tema hura. Ramon eta Paulinori behin eta berriz aurpegiratzen zienean non zeuden. Zure asmoa izan zen, ezta? Nola bururatu zitzaizun? Amaia kontatu zidan Asierrek bazekiela ikastetxe baten zegoena, baina ez zekiela nongo eskola zen. Horregatik, jota geundela ikusi nuenean, aurrei begiratu eta ideia hori bururatu zitzaidan, Asierri non geuden jakinaraztea. Espero nuen umea azkarra izatea eta tentsio hartan ere nire asmoa sohartzea. Ikusten duzuenez ondo irten zen. Gau hartan Amaiagaz komunikatu zenean, non zegoen azaldu ziren. Une hartan Mari heldu zen. Bueno. Posten hau zuek denak hemen ikustea. Ertzaintza kritikatzen ziurazki. Bueno, jakin behar duzue. Gaizkilezarea desegin dugula. 13 pertsona guztira. Paulino zen burua. Gero Ramon, Alfredo eta beste batzuk zeuden, harrapariak. Horien eginkizuna umeak atzematea zen, eta biktimak bilatu eta haien berri ematen zioten Paulinori. Gero honek jarraipen zehatzagoa egiten ziten. Jaurlaritzaren hezkuntza saileko teknikari gisa aurkeztu eta hezkuntza mailari buruzko azterketak egiten ari zela esanez. Orduan ume batzuk zorian hartuta zituela adierazi eta haiekin elkarrizketako baimena eskatzen zien eskoletako zuzendariei. Horrela biribiltzen zituen harraparien txostena, eta azkenik harrapariek harrapatzen zituzten. Andres eta Klararen etxera joan zirenean, Asierrek berak zabaldu zien leihoa. Beraiekin batera joan baitzen ikastetxeko atezaina, Serafin. Hau gainera, familiaren ezaguna zen. Andresek berak batzuetan etxeko lantxo batzuk egiten laguntziko eskatzen zion eta. Horregatik, Asier ez zen harritu Serafin leihoan deika ikustean, eta inolako beldurrik gabe zabaldu zion. Une hartaz baliatu zen Ramon sartzeko. Marik arnasa hartu eta listoaz preskatu zuen estarria. Gero, Martini eta Edurneri begiratu ziren. Lan ona egin duzue, baina gehiagi arriskatu duzue. Hurrengoan, hobe duzue ertzaintzaren esku ustea. Martinek Edurneri begiratu zion, konplizitatea bilatuz, indar berritu eta gero bere ondoan izan nahi zuela itxi gabe adieraziz. Joan egin ziren, Edurne eta Martin bakarrik utzita. Martinek hurbiltzeko esan zion Edurneri, gauza garrantzitsu bat esan baziola belarri ertzean. Eskumako besoa zingiratu zuen Edurne, beraren gantzen makurraraziz, bien Espainek bat egin zuen arte.